Naiz gaur hona etorri izateaz. Eta horren alardea egiteko, dotore jantziko naiz. Kusi. Aha. Vola. Sir Winston Chirri ematen dut, Ingalaterrako Lord Dotorea. Tira, lapsus interruptus hau ahaztuko dugu, eta estilo aldatuko dut. Ratatatatatatatata! Hemen da Chirri Chicago! Ratatatatatatatata! Ratatatatata! Ikusitakoak ikusita, serio jarri beharko dut, baina inolako elegantziari galdu gabe. Bonjour, mesdames, messieurs. Je suis Napoléon Chiriparté. Sur le pont d'Avignon, l'on y danse, sur le pont d'Avignon, l'on y danse tout en rond. Oh, boikota, konplotitzelada hau! Gerrarako prestatu beharko dut, ez dago beste remediorik. Gerrarako bai. Hemen da Chirri Rambo eta Viva Mogambo. A fastidiarse. Opera Chirri esaldi hori nire duk, lapurtu egin dira. Lekzio galanta eman dizue zuek bioi Chirri Rambok. Bai, Chiribiton, Chirri Rambo nauni, txapelorlegi garaitezina. Ba, belarri gorri hoiekin, Rambo baino gehiago, Jose Mondragon ematen du. Jose Mondragon! Jose Mondragonek dauko katua borgala, geurean bezagota monona, hain bere targala. Ai, si, ai, no,
Markerolino, marketxuleta, marketxo txuriano. 50 erralde zerbait gutxiago. Erratako pixu eta monona pixaturik dao. Ai, si. Ai, non. Markerolino, marketxuleta, marketxo txuriano. Anaiari bialdu notxan erregalu mortzila. Espainiako ipatuta monona Andabil mutila. Ai, si. Ai, non. Markerolino, marketxuleta, marketxo txuriano. Surmintz eta belarrixak Ondo gordetako. Auzoko Gentientza monona San Cristobaletako. Ai, si. Ai, non. Markerolino, marketxuleta, marketxo txuriano. Ilusioz beteak etorri zeatela, Bani ere, ilusioz beteta etorri naiz. Baldakizue zergatik. Italiara gonbidatu gaituztelako. Bai, Erromara aizue. Peli Petrena prestatu, eta Erromara abiatuko gara lagun berri mordoa egiteko. Baina, ara, non sartu da Pepitxo? Zuek ikusi alduzue? Ez dezute ikusi? Ai, badakit, trena prestatzen ibiliko da. Ai, azte komediak ekiko dituen gaixuak. Abe segurola, hiltzera gatozenok agurtzen zaitugu. Ai, baina, zertan aizea? Horrazkera ondatu didazu, Pepitxo. Erromara joateko pres nago. Gladiadore beldurgarria bihurtu naiz. Abe segurola. Baina, zu burutik jota zaude, Pepitxo. Ez duzu pentsatuko Erromara piura hoiekin joateaz da? Kolisioan, gladiadore guztiak xehetuko ditut. Euskal Herriaren irudia goian utziko dut. Ja, punta-puntan. Fundamenturik gabeko gladiadorea. Baina, zuri amona Martxelonek ere irabaziko lizuke, Pepitxo. Baina, Pepitxo, pelikula gehiago ikusi duzu, ezta? Erroman ez dago gladiadorerik. Baina nik uste nuen Cesaren pera... Nik uste nuen. Ara, 21. mendean bizi gara, bai? Eta hemen eta Italian zutani bezalako jendea bizi da, Eta kolisioan ondarrak besteik ez dira gelditzen. Baina, orduan, espagetiak ere ez dira existitzen? Espagetiak bai, motel. Ara, pasta italiarra mundu osoan ezaguna da. Bueno, eskerrak. Orduan nik espageti bolognasak eskatuko diot. Eta ravioli alioliak. Eta tortellini txipitiniak. Horrelako handiak. Baina, Pepitxo, ara, utzi makarroiak alde batean, Eta guazen historiako liburuak irakurtzea bestela, Erroman. Erridikulua egingo dugu, Pepitxo, erridikulu kompletoa. Aire, batea mendikan. Historiako liburua.
eta atenzione! Oraingo exhibizioa dator. Bingo! Tabernako, porzelanezko, vajilla berria aportu dut! Txaloa, betxere, txaloa. Eskerrik asko. Baina, nire erakustaldi olimpiko hau borobiltzeko, orain, behar dut, kaiku diplomatu bat. Babolio profesionala behar dut, inor prestal dago. Txiribiton, lagun xarra, orain zen zuzen, eta saririnduan, bai horixe, kolaborazionista bat behar dudalako, eta iaiz kolaborazionista kategorizkoa, nokako mutil pusketa, prestua, abila, jatorra, puska batekoa, hori bai nolako pusketa, tajuzko morroskoa, ikusgarria. Ergi, tira, ale, bizkor, jantzizak, horko kapelaren bat. Bai, buruan, kapela. Eta orain mirrik, begezi zorrotzaz, zulatu egingo dik horko globoa. Txibiton, geldirik, Marlon Brando, praketan kakain behar duka da. Pinguino bat snow egiten. Non da, pinguino hori? Snow egiten, ze moderna. Txibiton babolio, barregarria, Bizkor, jantzizak beste kapela bat. Honek engainatu nahi nao, baina ez da sortu birri engainatuko duenik. Inondik ere, horrelaxe. Prest. ¿Sí? Amona Martxelon iterridea? Onde? Amona! Uxe jatorra den Amona Martxelon. Uxe aldu zue. Amona, no xaude? Amona! Ziribiton? Nahikoa duke? Azken aukera ematen diate, hau kontu grabea duketa, Jantzi beste kapela. Eta berriro gorazten diat. Azken aukera! Jantzi, bizkor! Txirrik altzontzillotan etorri du! Ikusi aldu zuen inoiz, txirrik altzontzillotan. Kaltzontzillo, larrosak egite ditu aize. Itxugarria esaten da, itxugarria. Ziribiton, zer esan diat, askineko aukera, zela, ezta? Ederki ba, ipurdia berotuko diat. Boink! Boink, boink! Boink, boink, da boink! Barre! Kontxo! Barrabas biurriak zarete. Azkenean, zigortu egin beharko zaituzte talajeina, Zigortu? Bai. Ikiku zigortu? Bai, zigortu, bai. Hemen, geltokian, garbiketa orokorra egingo duzu. Dena txoko guztiak garbitu, eta baita komunak ere zuri-zuri utzi arte. Bai. Ni pentsare, Komunak, Zirbitonen kontura.
Nik eskoiota, nire gela txukunduko diat. Nire gela delako noski. nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean nire bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Armairuan sartuta, handaukat oea, lotarako ona baina, txaltoka jarduteko asko xere hobea. Triste nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean ere bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela. Postailu mordoska bat apaletan jarri, lagun izugarrizarrak zahar direlako ta berriak berri. Triste nagoenean alai. Norbaitekin aserretzean nere bai. Atea pasa, Atea itxi, arnasa iritsi, bakarrik beharrik. ura baita nire gela. Eta edozeinek daki, nire gela, nire dela, nire gela. Whatever you want, I got it, Bobby. Don't hesitate, holla at me. What I'm looking for, simple you see. Love is support, sexuality. When I'm with you, I don't wanna leave. Need you just like air that I breathe. But when I'm not with you, I'm missing a beat. Got a lot inside, need to release. You fall, feel my every desire. When I'm with you, you take me higher. You my aphrodisiac. And you play when I'm needing. When I go, I'll come back. There is no way I'm leaving. You my aphrodisiac. You're the only one I'm needing. When I go, I'll come back. 'Cause there is no way I'm leaving. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get out your seats and let's get ill. We're not just rock, it's Project Flow. Well, it's time for underground flavor. Hip hop make you change your behavior. Not for your rock and roll heads or your ravers. You don't know now, but you gon' find out. We be rocking the snares and kicks. Freestyle fellowship in the mix. Afterlife, mass men in the mix. You don't know now, but you gon' find out. I don't think that I'ma sleep tonight. My name is AC Alone, keep it tight. Them other fools just can't freak the mic, man. You don't know now, but you gon' find out. Who got underground on the world smoking hot? Who got the mic to serve you, bumble clouds? You don't know now, but you gon' find out. Party people, your dreams have now been fulfilled. Get out your seats and let's get ill. You don't know now, but you gon' find out. Ziri bueltaka, laguno! Bueltaka, jolasiki, Hori da, bertigarriena. irungo jator txintxo guapo eta maravillosoak gurekin jolastu nahi duzue?
Izugarriak, zu bai zaudela lo, Tira. nagusi, zu bai zaudela lo. Ederki. Ara, irundar mordoa. Mordoa. Eskerrik asko. Hori da, eta orain azarez bat aukeratuko dugu. Ia bat zein den gaurkoan, lehenengo olaskidea. Ean orden gure lehenengo partaidea. Hauxe. Isiltasuna mesedez. Mikel Silanes! Amen da, Mikel! Aupa, Mikel, Arratsaldeon! Oiga, askar! Arratsaldeon, Mikel! Arratsaldeon! Mikel Silanes! Arratsaldeon! Aizu, Mikel, galdera bat, zenbat urte dituzu? 6, ederkita, nungua zea? Irungua, ongi. Oso ondo, ikusten zaitugu errealeko txandala jantzita, konta iguzu zein den zure errealeko jokalaririk gustokoena. Mijat, oso ondo, zergatik? Onena delako, ederki, Ai, ez daukera oso makala. ondo. Eta Mikel, azkeneko galdera, norbait agurtu nahi alduzu? Bai. Ia, esan, pertsona bat, hola, aprobetxatu gabe. Zure ama, ederki bagurtuta geratzen da, Oso txaloa ondo. bere amarentzako, berezat ere bai. Eta guk orain katxiruloa ekiko diegu lagunok. Orain lagunok, katxiruloak ipinako Guazen, ditugu. Hori da. Jesus, lan egiten dugu batzuk geltoki hontan, Beste Bai. batzuk gutxi, baina batzuk Tira, asko. katxirulo guztiak euren lekuetan daude. Eta Mikel, gogoratu, ondo kontzentratu, bai? Eta opari pila bat onak dira, beraz, lasai. Batzuk ez dien onak, baino lasai. Baina bika eskar xamarrake kontuz kakusa eta sorginarekin, Baino lasai hartu erruleta. Venga, astindu erruleta, Hartu, motel. Eta eman naizunean, apa! Mikel, ia kalkusai tokatu zaizu, baina azkenean sortu neuki duzu. Horadak ez zira hasi duzun? Jaizkiolea gora eta bera ibiltzeko, Hendaiaraino iristeko, bizikleta zoragarria! Hora, Mikel! Zer egin behar duzu bizikleta honekin? Erabili, noski, eta bueno, guantxa guazen hasiko galderak da. egiten Guazen, dituen Mikel! Pepillo. Guazen, aupa, Mikel! Gero arte! Zorte hasi duzu. Ah!
izugarria motel. Azten olako arrakaste izan duan, Irungo lagunen aurrean. Bai horixe, arrakasta bikoitza! Txiribiton musikaria eta txiribiton bailazoa! Bailazo! Bailazo naiz ni, Bailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua bailazo txikiz bete, auditan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Bailazoa gara du. Bailazo naiz ni, Bailazo gaizki, ugaldu egin behar dugu. mundua bailazo txikiz bete, auditan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Bailazo garagu, Bailazo naiz ni, bailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua bailazo txikiz bete, auditan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo naiz ni, Bailazo aizi, ugaldu egin behar dugu. mundua bailazo txikiz bete, auditan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Txiribuentaka! Bigarren zatia! Aizu dagoeneko txirrinda bat oparitu dugu, Eta niri egia esan beste bat oparitzare elitzaiak importako, Pepito? Neska, baina ea nola itzuliko garen gero etxera bizikletari gabe? Ia ba, Ai, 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 ai. horretarako zozketa kutsatik Bueno. holaskide bat aukeratuko dugu. Bueno, eskerrik Ia ba. asko. Zein izango den orain honetan Gustagun. zuetako bat. A ber, xiltasuna mesedez. Aitor Navas! Aupa Aitor! Arratsaldeon Aitor! Kaixo, Aitor! Arratsaldeon? Bai, Bai? Bai, nola ez, arratsaldeon. Nondik antzatoz? irunetik, Irunetik. Irunetik, Eta zenbat oso. urte dituzu Aitor? lau, Lau, beste, tira! Biren doblea, izu. Ea, konta iguzu, zein da bazkaltzeko gehien gustatzen zaizu janaria? espagetia, Espagetiak, eta ze jat dituzu mordoa? bai, Bai, seguro bai, Jesus! Aizu, galdera bat. Prest altzaude erruletari gogor ekiteko. Bai. Bai, erakutsi biceps hori, ia ba, egin indarra. Bueno. Ze besoa! Giarrentxa, Prest dago, giarrentxa, zato Ederki ba. zurekin Aitor. Hemen duzu erruleta dena zuretzako, baina gogoratu, Ez ateraka kusai eta ez sorgina, ez zela, ai, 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 Zuateako, ai. Pepillo zuateako, hartu Venga, erruleta, hartu hemendik, hartu hemendik. Eta eman! Bueno, Ara, Aitor. Aitor! Jope. Ope, aurrekoak ez du zorte txarreuki eta zuk ere ez, Badakizu Bueno. ze tokatu zaizun? ez, Camping denda zoragarri hau beretzako, baina ez da gaizki, Aitor, begira zer kanpin den da. Era, begira, hartu. Hau, Aitor, mendira, Zuretzat hartu motel. mendira joatea gustatzen zaizu? Bai. Bai, txirrita baino beto, baiet? Bai. Noski, ederki ba, gero arte laguna!
only you that stuck by me. And for that, I thank you. I love you. Ashanti. Aldez aurretik, eskerranitz, nire jakituria konpartitzeko eman didazuen aukeragatik. Aristoteles jakintsuak esan zuen bezala, ez baduzu edaten ura, izango duzu sekulako matxura. Zertan ari aizmirri? Ixal gara ba, mai ingurua egitera etorri. Ba hori txerin egiten, mai ingurua. Eta ez alaiz konturatu hemen ez dagoela mairik, Hori zen mai inguru txapuzeroa. Seguro ikantolatu duala. Aizan mirri. Aristotelesi buruzko gogo eta sakonak egitera etorri gara ona, Ni Aristotelesen alde, noski, eta hi kontra. Hori miriskatuta xaok, Ona aurreneko lezioa. Aristoteles, presente, txotxolo eta inozente. 2 minutu, debatea prestatzeko. Graxi sopa freskoa, betakada ertzeka modukoa.
Tira, 2 minutu pasa dira. Mirri, hemen moderadore bat behar diagu, tipo jakituna, Aristotelesen ikasgaietan gaitua, itxura honekoa, iztuna, noski. Egokiena, Txiribiton. Txiribiton! Tira, nire ezterriak likido pixka bat beharko du nire hitzaldi luze eta sakona egiteko. Tira, emaidak nire edalontzia. Neuk ere, bai. Sí, ez dakit zein norentza den, ba, molio, ez du korren saia. Garbixagok hori txirri pinpilin pausaren zat noski. Eta beste hau, Mirrinardo DiCaprioren zat. Salaberoa prestatzeko esan dizut, eta ez marmitakoa.
Agur eta ore zuei. Prest nago, nire neurri gabeko jakinduria aparta, zuei erakusteko. Aristoteles jakintxuak zioen bezala. Nahi baduzu jakintxua izan, jendea aspertu eta oian etzan. Opera, zeina galdu hau diego hemen. Mekatxiz. Ale, ni nire itzaldi ematera noa, Nola san Aristotele? Bai, Aristoteles, fun, eta Mirri txapeldu! Itzaldi askarra egin dute, eske badakizu ez zuen nolakoa nahi zen ni. Mirri, supermartxa! Baina segiten du nik hemen alproje itxura honekin, eta hileak azalore bat bezalakoa. Eta nik, ze arraio pintatzen dut, Kanpola rosa itxura honekin, eta txoriño hortero honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, Txiribiton! Barkatu, baina ni orain krasiana naiz. Alameneko hau da txiribiton. Gazte borrastea, kalapita! Basakia zer den hau, 21 mendeko euskal akelarrea. Akelarrea garora zamaitzeko, zugarra mordiko erromeria egingo dugu. Gamberro. Aizue, eskerrik asko gurekin egon zareten guztioi. Mila esker, egita! Eskerrik asko, txintxibili. Eta laster batean, etorriko gara berriz Irun aldera. Ziur, eskerrik asko, Irun! Ja ba, eskubi, esker. Hop. Ederki. Altza Felipe Trula
trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Katjalin kirun jarun, katjalin harine, zenbana saltzen duzu dozena xardine. Hamalau mara bedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, Artoa jate zuen panderan bustite. katjalin txiki txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau mara bedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi banoa aitzina. Katjalin txiki txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau mara bedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi banoa aitzina. Katjalin kirun jarun, katjalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Hamalau mara bedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, Artoa jate zuen panderan bustite. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai.